Arkimedes. Arkimedes irakusarri ziren jaio zen 212. urtean Kristo aurretik, eta 287. urtean Kristo aurretik hil zen. Arkimedes matematikari, fisikari eta ingeniari greziarra zen. Antzinako zientzialari eta matematikari garrantzitsuenetariko izan zen. Mekanika estatikoaren eta hidrostatikoaren sortzailea izan zen. Bere izena daraman printzipioa iniziatu zuen. Matematikari geometria infinitezimalaren hastapen garatu zituen. Zirkuluaren geometria ekarpen esaguratua egin zion. Tete zenbakiaren kalkulua nahiko zehatza egin zuen.